Pentseto zuen ono pagauko bala nire hankan erretratu gaitik. Edo, ez dakipa. Ikusi dut lan, on jentik saltzen da bela, pedozen botellados daulako gauzak. Hor da, jazta. Hori berriro grabaukot edo esan dutana erabiliko. Aldotaz esan izenak edo ez. Eta, inditzelako da. Gogunek biogu aldanik eta ate gehien zabaldu bidizela. Seguramente danak ize sarratu ingo di. Baina, estadistika. Hau da Tinderren bodun, tia! Aldarik eta like gehien emon bidi, ze matxak lortu bidi. Bestelan ez da esebez. Oso desesperaute bagaz. Honek ez badau funtzionetan. Hankan erretratuk ez badau funtzionetan. Da pedon botella hauek ez badau funtzionetan. Jungo gara kurrikulum egaz, balana topetara. Negarritxeko gogudeket, la verdad.